Imanol Agirrenaz eta momentuen ganaderu nabil, baina egia esan nire buruen momentuz behintzet pelotari hoitza dekot. Odino bai, ez, pelotari. Bai, ez dakit momentuenen az pelotari sentituten, hori begia da, baina bai sentitzen dut pelotari nire bizitzan kriston eragin eukin dagoela, orduen bai, esan nuke pelotari hoian azela, bai. Zema denbora itxi dutzala, pelotiai? Ba, urte pasatxo, urte betan probegiago. Eta zema denbora ibiliaz? Ba, ibilinaz, asegartzen profesional mailan ibilinaz ia 16 urte. Bai, batzuk eta gero hasi pelotan, zinintzen ni akordatzen nazenagaz, ez dakit, igual ja 5 urtegaz edo osabeagaz daitegaz da, nik akordetan nazena hori frontoira gaten nintzela, eta ez dakiz ere eurekaz apurtxuet. Aiketa zer zituen, pelota zariak edo? Osabea bai, osabea pelotari zinde, ermuakoa zan, da bera aficionagoetan da asko ibili da, eta lehen hau ermua eta hemen Bizkaian herrien arteko txapelketak eta algoetan zirenean, osaba, txapel asko irabaztea hori zen aficionago baian, Aite sekula ez dago gau pelotan. Baina, beti, niku lehen Bilbon bizi ginetzen ganera, eta gorretan az joaten ginela asteburu pasa eta ubidea joaten gintzen asko asteburu guztietan nire. Eta han sartzen hau nik ordu asko frontoi den, aitegaz da amagaz da amak beti izaten dago, lau urte garea. Ni baino handia basan pala bategaz ibiltzen ditzelan frontoian, da frontoitik atara izinde ibiltzen zirela. Beti guztago, ez da? Bai, frontoi asko guztago izan eta beti, bai. Eta egizan, gainera ez dut, kirolariek izin dienak normalean beti indauriz kirol asko, eta niri kirol asko guztetan eta oin kriston kirol pilo egiten doaz. Baina lehen horan apurbet umetan da batzuk gehienak hola hori futbolean edo talde baten edo bestean sekule ikastolan bai, holgetan hauen ikastolako futbitoko taldean, baina besterik ez bestela pelotan, bai, frontean. Guztio bez txatan ala? Ba, ez dakit, pelotaren funtzionamentu bera barrutik, ez dakit, enpresana ni BFN sartu nintzen kirola asko guztetan jatalako eta entrenatzea asko gustatzen jata, eta ez dakit, pentsetan hauelako kirola behintzet apurbet hain bizigaren mundu honetan hain desberdine da leku batzuetatik bestetara, ni pentsetan hauen kirola igual zentzu horretan apurbet gauzak martinduko ziela, ez naiz eta, ez teko behar bada ez da konparazio horik onena, baina gauzak apurbet berdinduko ziela. Eta nik ikusten dut pelotan magitxi gora bera bardin jarraitzen dago, munduen funtzionatzen dagoela. Hemen, momentuenak dauzenean gauzak ondo dauz, baina momentu txarra dauzenean inorrez tala akordatzen inogaz, ez? Eta nik uste dut hori kirol mailan oso gogorra dela, eta batez behar badaia apurbet veteranoa duiten zarenean, ja urte batzuk indo zuzenean, baina ez tozule behar hainbesteko zera, baina jente gazteagaz eta holan kontu handiekin behar da. 19 urteko gazteagaz sartzen dozu zenean holako enpresa baten, kirol mailan bintzat eta pelotan mugitzen diren kontratuek ez dire oso kontratu hona, baina gazteentzat 19 urteko gazte batentzako diru da, eta orduen hor bere buruen zeo zer aldatzen da, eta berak mundu esanan ikusi behar dagoen edo zelan nahi dozen horreri, enpresak berak bideratu dago zauen apurbet eta ez da biten, eurentzako momentu hona badauz eta ondo badabiz oso ondo, baina momentu txarrak eta pasatzen badauz inor ez dara beragaz akordatzen, ez lesionaute dagoenean, ez txarto holgetan dagoenean, ez dakiz zer pasaiako lako, inor ez da kapaz galdetzeko zuzeran zauz edo zer pasatzen jatzu edo zelan aldotzegunin aurre pasatzen zabizen momentu txar horreri, ez? Eta hori inok ez dago planteau egiten, ez? Eta nik uste dut hori aldatzeko gauza badala, gainera eurentzako be onura izango dana, ez? Azkenean jentea posau egotea eta babestute sentiduteak horrek emongote beste, nik uste dut gerora begire bai bere rendimentu egobea izango dela eta pelotan hori ez da egiten, bez? Kanpotik behitute motejok bazutan impresinue hor gudan eta ikesan duena pelotari bat sasoi honean egon ezkero partido pilo bat. Igual aztien, ez dakit nungo jaitxetan, bestien, 3 partidu aztien eta hola gudago zuen. Eta hori... Bai, hori dire zaindu beharreko gauzak eta momentu honak nik uste kirolariek horretarako nahiko berekoia dala pelotari berez, ez?
momentu honean dagoenean, eta ikusten dagoenean aukera aste baten, ez dakit, 3 partidu olgau beharrean, 5 olgetako kapaz dela, eta enpresak 5 partidu ipintea dut zela, berak olgau egiten dago. Azkenean horrek eragin ekonomiko bat dekolako, eta berak diru gehiago jasoko dauelako, eta momentu hori aprobetzatzen dauelako, ez? Eta hori neurri baten, pues, igual normala da, baina nik uste dut hori regula egin behar dela, eta olako kasu asko egon dire, baina problema ez da hori, nire ustez, problema ez da ondo dagoenean partidu asko jokatzen dauzela, edo olgetan dauzela, baizik eta txarto dagoenean inorrez dela beragaz akordatzen eta behar bada partidu bari geratzen dela, eta egoera txarro hori aurre egiteko, igual honena da, beragaz egon eta esan zu, naiz eta momentu txarrera pasatzen egon, partidu batzu jokatuko zuz, eta partidu horrek olgaute, momentu txarro horreri aurre egitea asko beharrazako da, edo hobeto baten da bintzat. Bai, hori betiko kontu da, azken urte honetan ganera, adibidez buruz-buruko txapelketari buelta bat emotzien, nik urte bat bakarri da kontratu amaitu nahuela, baina amaitu nahuenetik indiezen buruz-buruko bi txapelketak ja beste dinamika bat hartu da, hori jentek itxia osartute, eta pasan urtean izaurien txapelketa bat, ez dakit 8 pelotari dozen bat egon ziren, holako futbolean esaten da modu nolako Champions League bat modu eliteko, eta lehenengo 8 honenak hartu, eta euren artean zenbat eta partidu gehiago olgau eta zenbat eta takila gehiago hartu, azkenean hori bilatzen da hori, hola antolatu zaurien txapelketa, eta nik uste dut problema dela ez direla kapaz, edo eskarela izin kapaz, hor behar bada danon arteko, pelotari sekulu ez dugu ekin botorik olakoetan, baina adostu behako zen txapelketa formula bat, eta hori mantendu behintzat pelotari jakiteko, eta hori da beste kiroletan pasetan ez den gauza bat, behintzat jakiteko zer egongo da datorren urtean eta zer ez da zu. Eta niri tokabia eta gainera, ez dakit, rankinean 3. egotea, eurek egiten daurien rankin horretan 3. egotea, hainbeste saltzen daurien rankin hori, baina gero ez da hori errespetatzen, gero txapelketa egiteko momentuen 3. dagokion postu hori beste baten emote utzi eta niri azkeneko txapelketan pasaiatarako, pasatzen zaitue 16. Baina hori pasaiatan niri eta pasaiako beste askori bai, orduen nik uste dut hor, enpresa pribau ediezen momentutik hori regulatzea ezinezkoa da. Hor espada, ez dakit, federazio edo dana dalakoa buruete dago horri pinten da futbolean modu ezu, liga hau da eta behintzat futbolean, badakizu Madrid eta Barcelonak, Almeria gazbe olgau behar da hori zela ligako partiduek, baina pelotan ez da hori pasatzen. Pelotan, momentuko gauza egiten da hori ez, eta esaten, gaurten ez dakizenan gabizen fetxakaz, eta hau ingo dugu. Eta datorren urtean ikusiko dugu behar bat, igual ez zeago komeni hau, eta egiten dugu txapelketa, minakako txapelketa laburbet, eta banakako oso luzea. Eta egiten da hori aurtengo motuen. Minakako txapelketa kriston luzea, eta banakako harako, aurten egongo da, igual behar bat pasan urtea baino jente gitxeo. Gero ude ukingo da hori ganean, eta orduen asteburu, eurek egiten da hori asteburu betetzeko. Geratu ditezela urteko asteburu guztiek txapelketako partidukaz. Orduen badeki, takillak bilatu eta hori topetan da biz. Ez dakizetan urtengo jakien. Pelota profesionalak edo pelotak dekoen beste akatzetako bat. Oso bitxi regulaute dauela, hemen ni azkeneko 2 urteetan justo ume txikiek egin zen orduen, eta oso lobi txikiten genduen, eta apenas internatzen nagoen, ikusten nagoelako nire gorputzerako esala bapeona, ez? Baina enpresa sekul ez da hartu nik internatzen nagoen edo ez. Osea, eurek deitzen dutue Martixenean edo Eguestenean esateko zu, zapatu no gau bezu leitza. Bale, 5etan han. Eta partidu joan, eta askotan barriro ditu arte burrengo partidu horretako. Orduen bakoitzak, burbe topa behar da bere bidea eta zelan entrena. Enpresan euren partetik oso planifikazio bitxi dago entrenamientuen eta holan, zeo zer egiten da, baina oso bitxi. Entrenatzeko tertzai elkartzen, Gasteizen edo... Lehen asegartzegaz elkartzen gintzenan Gasteizen, baina frontoira joateko, astean behin frontoira joan. Bestela fisikoa eta hori bakoitza beraldetik egiten dago. Eta bakoitza, talde txoak egiten di, esazpe gonzan sasoi bat
zonaldeka bat ez dauzenak, batzuk ez dakite Ibarren, beste batzuk Donostin, beste batzuk Durangon, elkartzen ziren olako talde batzukin, bintzat jakitekoan talde badagoela entrenatzeko, baina oso planifikazio bitxi dago eta bakoitzak gehienak bere prestaitza fisiko pertsonala deko. Pertsonala espada elkartzen direla eta esaten dut, ordaintzen dut egun eri, pagetan dut egun beste eta eurek eraten duzku planifikazioa eta holanda biz. Orduen, apur bat norbera bet disiplina izan behar duk, ez? Ez badauka kontrolik enpresiana eta pixka bat alperra doaz. Zu alperra zara edo eskakea gure gozu, espazara pasetan dana da, karo. Hori bakoitzaren arabera doa, baina argi da, niri beti gustatu izinatea asko entrenatzea. Eta mano-manoak eta lauterdiko txapelketak eta prestatzea asko gustatu eta beti. Eta nik oso serio hartzen nagoen eta gero nauzen atara gustako jatazan etekinek, adibidez lauterdien badakit igual maila purtsu beto beha emonan nagoela eta nagoela emon. Baina bintzat entrenatzea eta hori gustatzen jaten, baina badauz batzuk entrenatzea gustatzen etxakiena eta ez da hori, gainera, segun zen momentuetan ametzen duzun kontratu eta suertea badeko zu kontratu firmatzerako orduen eta 3 urteko kontratu on bat firmatzen baduzu, pasau zein 3 urteak tranquil, hori, horako gimnasia de mantenimiento moduko bat iten, da azteguruen partidu holgau eta listo. Eta kirol moduen zelan ikusten du peloti? Ikizan du kirol asko egin dituela eta kirol salia zela eta kirol moduen zelan ikusten duk? Kirol moduen dinezu gorputzan dako eta pertsonatzeko bera. Niko, nahiko kirol, ez dakit, nik uste nahiko violentoa dela, gorputzantzako esan gurut, belagunentzako eta... Sufritu egiten dela, gorputzek? Nik uste nahiko, nahiz eta kontrarioen arteko kontakturik ez egon, belagunentzako eta nik uste gitxieneko maila fisiko bat eukin behar dela frontoira egateko. Baina, hortik aparte eta maila, fisikok eta purtsu betondo basauz, badaz moduek, adibidez palagaz eta, zu orduek sartzeko eta hori nik uste oso ondo dauela, dana gaitik, fisikoki lantzen dozuleko, burua purbete despejetako oso ondo tortzen dalako, eta nik pelota kirol moduen kompleto eta oso ondo ikusten dut. Bale, Manol. Bai. Eskerrik asko, ire berbuen gaitik. Oso ondo. Segidu. Oso ondo, eskerrik asko.